kontrolarekin eskubi aldera. Falta izan zaio gestoa pixka barrura goitea, baina idea... Baina beti hor. Bai, eta eukiko du aukera, eukiko du. Eta berriro jaurtik eta ona egiteko aukera, beste pase bat Lanzaroterentzat, ez da iritsiko, lehenago iritsi da Zabal, eta atezainak hartu du. Osasuna promesas baloiarekin. Moises. Marcos. Berriro Moises. Zelai erdian, utxe egin du Moisesek. Kaskonek berreskuratu du Ibarrentzat. Ea zer egiten duen, baloia berak darama, atzetik anuntzia eta kendu dio, faltarik gabe. Gero gauza bera egin du Txiki Lonbraina, Kaskon eta Aiki. Zenbat erdibitutako baloi. Azkenean Txiki Lonbraina jaso du, Juan Dominguez. Honek atzera. Kontrol luzea Balinek, alare pasea emateko aukera izan du, gero galdu egin du Kijerak. Kijeraren lekua betetzera atzera Juan Dominguez. Edo Otaegi, nahi duzuten bezala. Otaegi esatea arraro egiten zait, batez ere Juan Dominguez hor ikusita. Bai, oso arraro egiten. Marcos. Atzera berriro irriste egin du Moisesek, baloi ona Ibarrentzat, Inigo Ros. Ezkerrean Kijera, pasea ez da ona izan. Moises, boteak gainditu egin du berriro Inigo Ros. Juan Dominguez, hemen geratuko alda egalean. Zelai erdian huts berriro Osasunak, Inigo Rosek. Eskubira, Lanzaroteren pasea, Jon Altunaren kontrola area barruan. Ea zer egiten duen Ibarrakoak, bere aurrean Nacho. Ateko sakea. Ritmoa dauka partiduak, ez da gelditzen. Osasuna badaki ritmoa altoan jokatu behar duela, berak normalean, fisikoki jokalari gazteak eta arinagoak eta alde horretatik. Hor da, Txema Inibarro ondo gurutzatu da, atzelaria, lurrera joan da, falta. Hobeak izango dituela, eta Ibar pixka poliki, esperientzi gehiago jokalaria baina, igual fisikoki lehenago nekatuko dira, eta ritmo sartu behar dio partiduari. Eta irutzet hortan ari da, alegintzen da baloia mugitzen, baina utz asko egiten ari da, Ibar ondo presionatzen duelako. Osasuna promesasek arazoak ditu. Ibar ondo, markaioan aurretik ipini da gainera, eta lasaiago sentitzen da. Atezainak atera du luze. Miguel Merino zutik ikusten dugu, Joseba. Alaxe da, zutik eta burumakor. Goian badauka kapeltxo bat eta kapeltxo hori tira eta tira eginez dabil, baina horrek ere daukan muga dauka eta ezin du estali bere taldea egiten ari dena. Utsune asko eta atzekaldean zalantza asko. Manix aspaldi 20. minuturako jada konturatua zen atzekaldean nahikoa zalantza plazaratzen zituela Osasunak, eta egal honetatik, kamara ezarria daukagun egal honetatik ari dira erasorik eta mina handiena egiten. Eta Manix gaur bere taldeko kolorekin, Laxe da bai, ondo jantzita. Osasuna baloiarekin ezker galetik eraso antolatu nahian. Hor da Barranko, atzera eraman behar izan du baloia, Natxorekin jokatu, zerdian Moises, eskubian Marcos eta Gabilondo, eki baloi eskealare Marcosekin jokatu du Moisesek, Marcosek ekiri eman dio, honek beste aldera anuntziata, jokaldi ona, Manu, zer egiten duen Manuelek, keinu bat area ertzean, azkenean baloia ikutu egin du kanpora, ateko sakea, baina hor ikusi da anuntziatak baloia atzean hartu duenean, badiko eginez, intentzio hona zen, Bai, barrutik jokatzen dutenean, hobeto. Egalera hartzen dutenean, arazo gehiago dako Osasunak, Eta hor pixka barrutik, jokalaria barrutik asaltzen diranean, eta hor badikoak eginez, bere jokoa errezago egiten dute, eta gehiago iristen dira areara. Kijera, Txiki Lonbraina, ziren berak ikutu baloia, Natxok eraman du, joko arriskutsua eskatzen diote Ibartarrek, lare epaiak ez du ezerra dirazi. Barranko, ezkerrean Natxoren erdiraketa gainanen gorputzera joan da berriro Natxo. Barranko du atzean, berarentza da baloia. Honek buru altxatu du, Manueli emana izion, Ainibarro kurrundu, Altuna, Moises, zeinik eramaten duen azkenean baloia. Naparrak eraman dute, eki,
Ekik ez du lagunik aurkitzen, eta gero pasean gaizki Gabilondori. Baloia kanpora joan da ateko sakean, 42. minutua bete da Ipuruan. Eibar irabazten ari da 1-0. Lanzarotek sartutako golari esker. Ondo kontrolatuta oka partida Eibarrek. Osa, izailen egin du markailoan urrutik ipintzen. Eta oain lasai dago. Ikusten da poliki oain Osasuna promesa zen baloi gehiago kala, baloi gehiago rekuperatzen ari dela zelai erdian. Logikoa da baita ere Eibarre pixka bera egitea, bukatzen ari da lehenengo zatia. Baita ere pixka bat atzera egingo zuen, zergatik markailoari eutzi behar zaio baita ere. Atxeena dator eta Eibarrek berak nahi duen leukoan dauka partidua. Irabazten, etxean, eta sendo. Esan behar, Eibarrek joan zen astean galdu egin zuela, 2-1 galdu zuen Oviedon. Tartean utzak egiten ari da. Bai. Horre, askotan gainera Alabesek bizkatutze egiten duenean edo... Alabesek berdin du eta Eibarrek ez zuen aprobetxatu. Lehenengo puesto hori garrantzitsua da, oso garrantzitsua. Eta Joanan, gainera denboraldi osoan zehar goian ditugu Alabes, Eibar, Mirandes, batez ere Real Union hor dabil sartu irten playoffeko postuetatik. Gaur Eibar irabazten ari da, baina Osasunak irabaziko balu, 44 punturekin berriz ere playoffeko postuetan jarriko litzateke momentuz, eta Eibar 4 puntura bakarrik izango luke. Esan nahi dut, hor atzekoak ere hurbiltzen ari direla, askotan esan dugu, une batean ematen zuen Eibar joan egingo zela, sekulako aldea, izan zuen 7 puntu Alabesi, gero Alabesek ies egingo zuela, baina irregulartasun horrek emozio pikin bat ematen dio kategoriari. Alabes da agian erregularrena, horregatik dago lider eta 4 punturekin, baina gauzak ez daude oso argi. Alabes ikusi dugu Real Union aurka partidon bat egiten, da errestasun handiak egin egia zen, Real Union oso gaizki ikusi duen. 15 egun lehenago irabazi zuen talde honi Osasunari iruta bat baita ere, eta santziguten oso partidon egin zuela, baina ikusten da, Osasuna ez zait asko gustatzen ari alde batetik, talde sendoa bezala ez da saltzen, da lata guztiz ere oso zenbaki hona ditu. Ez pixkat, arraroa egiten zait. Gaur irabazita laugarren sartuko da berriro. Arraroa egiten zait, nolako taldea, biguñan hangoian egotea, eta bueno, bere meritoa dauka, hori zalantzarik gabe, eta gazteak jokatzen da hasten ari dira, ez? Baina Alabes, ikusi genuen Leonesaren aurka uste zela, utzean bukatzen, bigarrengo partidua zen utzean egiten zuena, lehenkoan Barakaldon ikusi genuen normalean partidua ipini izan bezala, eta ez da zango errez, baina bai partidua ondo zaukan eta ondo irabazteko partidua zen, eta azkenean berdindu eta gustora eta gustora sufritzen. Bai, eta iruditzen zait bera ere esaute den hain ondo ez, gertatzen dena Alabes hain talde luzea da, jokalari bat falta, beste agertzen da, plantilla ona dauka, eta horrek igual emango du orgoian da balelen izatea igual, ez dakit igual, baina hauek Eibar azkenean hor sartuko da, poliki hauak eta esperientzia asko dago hemen, bai aurkian eta bai zelaian, eta bagite momentuak igual ondo jokatzen, eta hor goian kokatuko da. Askotan ematen duna zalantza gehiago, gureari begiratuta, Real Unionek ematen du, ez? Gora bera handia dituelako. Eta etxetik kanpo larri. Minutu bat luzatuko dute, Jada gutxiago. 10 segundu geratzen dira beraz lehen zati hau bukatzeko, eta ez dakit baino faltak eta ere gutxi, jokoz kanpo horik ez dakit izan denik, jokoa oso gutxitan egonda etenda, bukatu da lehen zatia eta zaplasteko haze kolpea jaso duen Gabilondok Tijerak barkamena eskatu dio, epaiak txistua jodu, bat eta hutsekoarekin amaitu da lehenengo zatia, Lanzarotek sartu du orain arteko gol bakarra, gol benetan ederra, Tijerak ezkerraldetik egindako jokaldi bati bukaera emanez, eta egia esan aukerarik onenak, Eibarrek izan dituen aukerarik onenak, atzean bigun xamarri bidirelako naparrak, hor ikusi dugu lehen Juan Dominguezek horpoz emandako pase hori, Juan Dominguezek berak izan du beste aukera hau, arean sartu, keinu bat egin, eta jaurtik eta atezainak atera du hankarekin, hau izan da